everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. Bird is a winner when a bird, bird, bird. When a bird is a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. When the bird is a winner when a bird, bird. The bird's a winner when a bird, bird, bird. The bird's a winner when a... Egunon, eta ongi etxorexo lasaieko gozarietara hemen txeia beste batez. Bai, egunon, Ander. Egunon eneko, egunon txomin, egunon lukean. Non. Zer maduza dute, lehenengo galdera azkar egingo dugu, atzo denbora zibili inelako justu guztu, zer gozatu duzu eneko? Atzu inbidia ematzian lukedek. Bai, eta orduan gaurkoan, tostada, gehu jarri dut hor gurina, azukre pixka bat, ustezu gatza bota zeniola. Gatza, bai. Bai, eta gero osatu dut, arrautza prejituakin, eta hortxe bergura pixat, beti bezala. Eneko, zumadakizu berdura jartzeagatik, bato bat ez dela sano bihurtzen, ez? Baina trifasiko jateko esan diate, eta orduan jago ese Gozari trifasiko eneko horrena, txomin, zurea trifasiko, monofasiko? Monofasikoa. Egunerokoa, hortaz ez dago ezer berrik. Oloa, beraz, luken zuk zer gozaldu duzu? Ni galdera badakat, atzu ez dela. Ez zainu falta norbait eme, gaur ere. Ostras, Eder? Beste behin? Bueno, orain alizarletxe ederra ezagutzen. Bai. Balauda ederre pinetako orpeli. Hau oso digarria da. Ja, idatziko dio berriro. bede, bai. Egun jarraian, zindagoen hartu. Vale, bitartean, idazten diodan bitartean, zer gozaldu duzu? Atzoko iguala, kafea eta tostada bat, oliba eta gatza pixka batekin, eta egitu diot, zuen influentziaz edo, zuen eraginez edo, kiwi bat. Kiwi nu? Oso naz. Kiwia. Neri kiwiak eragiten dit pixka, eta ez zaizkitola mingainan edo, alergia bezala diot kiwiari. Bai? Neri kiwiak komunera eramatena. Komunera eramatena zaipartu egiran, bai, eta Nik kiwi handia, Kiwiak, bai, nik Zelanda Berrian asko jana izan ditut, joan izan naizinetan, baina nahikoa azkarrak izaten dira, da atzetik ibilo hartzea, hola, mokotik helduta, Agian batzuk txiste ez dute ulertu. Segurazki ez. bueno, pues... Kiwa egazti txikitxoa da ere, bai. Hola, egorik ez dituenak, edo txikitxioak ditu. Kiwia bilatu Wikipedia bireki pestaina bat, eta Wikipedia bilatu zer den kiwia luken efemeriderik ez gaurkoan, baina jolasa. Jolasa, efemeride, jolasa. Efemeride, jolasa, luken, zeintzuk dira gaurko aukerak. Guazen, gaur ere lai. Berriz ere, mesedez, buru erabili, logika erabili, bai? Vale. Venga, gaurko egunean, mehatzen amairua, 1981 urtean, aita santua Juan Paulo zena, bai? Ez aurrekoa, oain hilberria dena bizik eta aurrekoaren aurrekoa, bai? Atentatu bat egin zioten, bai? Saiatu ziren. Pablo II, te quiere todo. Pablo II, te quiere todo el mundo, tiros jozuten. Batek ez zuen. Vale. Gaurko egunean, 1989 urtean, bai? Pekingo Tiananmen plazan, gazte pila batek, erabakizun greba bat egin, eta gose greba bat egin, eta manifestalio bat, eta zanpatuak izan ziren. Eta irudi famatua dago, segurazki ikusti sartzen bai zuela Tiananmen, argituko ez duela, bai? Gazte bat, tanke baten aurrean aurre egiten. Hirugarrena, 2011 urtean, SpaceX, kapsula bat, bai? Espaziontzi bat, lehen gizakia Martera eman zuen, oin dela, esan dizuet, 13 urte. Vale? Eta 1980 urtean, hau bigarren matxurokoek badakite, hor lantzen dugu, Bizkaiko meategietan, greba historiko bat gertatzen da, langile greban jartzen dira, lan baldintza duinak eskatzeko Bizkaiko meategietan. Beraz, bi greba, eta bestea. Tiananmen eta Bizkaia. Tiananmen, Bizkaia, eta SpaceX batetikan. Bai. Eta bestea zeintza? Juan Pablo II, te quiero todo el mundo. Nik uste, nire ustez, zure uste apalean, Marterena. bai, ni ere. Ze Elon Musk bastante fantasma da, eta seguro etzula minali artxona bat espaziora. Ez, ni ere Martekoarekin. Martekoa, txomi? Ator. Bai, Sortekin dom igual, ez? Segunda gaur. Aste arte. Aste arte. Aketamu. Amarte. Baina ez gara iritsi oin digan. Lurret.
Artera ez gera iritsi deak eala, da, bai, gizakia, Bueno, horko erreixa zan, asmatu duzuen ere etxean, hori da helburua, etxean ere pixkat eragitea buruari. Ederki, bai, gure txata, gure txatean hor ari dira, eta orain, tokatzen zaigu, elgarrezetaren momentua. Esan dugu, jarriko dut kamera, dagokion kamera, orain Eta gauera ezaunako. oraintxe ikusiko dituzue Zagendu. eguralzu, bai. Efemerideak eta eguraldia, eta da, eguraldia. Baina, Bueno, baina gonbidetu hemen dagoenez, ez? Gonbidetuaren. dagoenez, venga, gonbidatua. Barne, aurrera gonbidatua, etxun pixka bat, ez da kabitzen gure gonbidatua. Ez baina, bueno, gutxi gora, gaurkoan bai, buko pizia dala. Egunon, nor zaitugu? egunan, anana naiz. Anana, ez zaitugu ikusten ondo, mugitu pixkat burua, hola, Lukeren aldera, vale, hor pixkat, baina bai ez zaino. Oso ondo, hola, hilda daula, Mateu. Vale, hone, hortxe. Anana, Luker iztutu ondoan, galderaren bat edo erillozu. Bueno, galdetuko jazke, barkatu, eske paralelo ematen dit. Zerrati du, berti mingaina kanpoan ez dut ulertzen, zer daga, shock anafilaktikoa? Ez, simpleki, arnasketa prozesua hobetzeko. Besterik ez. Porque dirudi gezurra dela, baina no, porque yo no me engaña. Ez gezurrik ez, gezurrik ez esan. Eta, bueno, pues hori, bai, arnasketa. Anana, Bai? zure mingainari erreparatu dio Lukenek, nik galdetuko nizuke, zergatik dituzu olako begi ederroie, iot, borma, eta nolatan, Pues ari, zera da, zu ikusterakoan, pues maitasun guztia zorrazten diozulako nire barretik, bai? Porque SpaceX bestela, pues ni lago para amarte. Ez ondo entzungo zan esan dezuna, ze mikrofono, karo, nahiko lan, ananare, eneko galderaren bat ananari, eta bestela. Bob Esponja zure barruan bizi alda. Bai, baina bakarrikan, baino etxera juten naizenean, uretan bizi eta bertan egoten delako, ez kanpoan, bai? Porque es que, claro, por cierto, a ver, etxean, ni naiz, anana familiakoa, ¿vale? Oso zenek, anana, ¿vale? Bueno, Baina, eske, jendan esaten du, piña burua. Ez, alakorik ez, aunque vayáis a piñar, ez, ni naiz, anana, ez piña. eskerrik asko anana, denbora gabe geratu gara, gure gonbidatuari jo agur esango diogu, bitartean, eneko guk pixkat hemen egin behar dugu. Serio jartzea. Serio. Zerbetakoa zela, etzen naturala. Ez da jutel, vale, orain badoa. Vale, badoa anana, Txomin, galdu duzu elkarrizketa bat? Bai? Izugarria. Surrealismoa zer den? Beste dituzte, anana gure lagun honek, martxan jarri duela beste mugimendu artistikoa bat. Pena. A ber, horrengo batean, beraekin hitz egiteko aukera ere duan. Bueno, gero aukera da, berriro gozaiak ikusteko, Eta ikusi zazu, zeren benetan, zur eta lur. Zur eta eskolan ere ikusiko du da, ez? Hemen egon beretan, ez? Hori da. Bai. Zur eta lur utziko gaitu ere Raulek bere eguraldiarekin. Aurrera, Raulen eguraldia. Eunon kuadrilla, asteartea, eta ikusten dezuen bezala eguraldi hotza eta elurra egingo du, beida, frontzen aterkikin etorri naiz. Babestu, txamarrak, jartxeak, txanoak, bufandak, dana hartu, bazpare, hotza egingo duta. Bueno, ederki, jarraituko dugu atzoko gaiarekin.
irudi esanguratsuak edo metaforak, ez? Eta bigarren metafora politia iruditzen zaidana da bidearen metafora. Bidea azken batean da, nonbaitetik jun behar dezula, arrasto bat jarraitu, ez? Arrastori jarraitu. Arrastori normalen egin egoten da, baina baita ere zuk sortu dezakezu bidea, ez? Eta azken batean bizitzan edo metafora bizitzaren bidea horrelakoa da. Guk jaiotzen garenetik hasten gara bide bat eraikitzen, bide bat egiten, ez? Da hori da bere esanahi nagusia, bidea edo bizitza. Bidean hor badaukazue, etapak egin daiteke bide bat, egin behar bezu bide luze bat etapaka, edo bizitzak ere etapak ditu, edo nolabait, helburu nonbaitera zuaz tontor batera jun behar baldin badezu, hortxe bidea da politia izaten da, beste bateran, malkor handiak daudenean, sufrite egin behar dezu, eta bizitza berdin, ez, eta arte batzuk, errak eta beste batzutan, gehiago kostatzen direna, sufritu behar direna. Horti dator, dize bidearen metafora. Gogoratu behar dugu baita ere, zenbait bidena hola famatu direna, dona jakue bidea, ez? Esatu dute, garapen pertsonala eta espirituala nolabait garatzeko bidea dala, edo bide profesionala, bai esaten dala, nolabait garatu behar dezula zure lana nola izango da, zure non egingo dezun aurrea, mundu hontan. Beti poesian ere oso aipamen politak egon dira, zeinek ez du gogoratzen, Machado hitzak, ez? Caminante no hay camino, se hace camino al andar, eta holako gauzak. Baina netzako politiena da Silvia Rodríguezen abestia, Los Tres Hermanos deitzen dana, begiratu, entzun, eta ikusi ze abesti polita den. Agur, biarte! Bueno, niri zurreta lur Raulek usten dit. Ananas hasi nau, baina Raulek Motz geratu da, Raulen, eren ostean esaten du beti haupa Raul, gure eguraldi gizona, bibazu, eta eskerrik asko egunero, eguraldiaren iragarpena emateagatik, eguraldia alde edo kontra, lasai jaiak aurrera, gaur asteartea, eneko zink da gaurko programa. Bueno, eta gaurkoan ja, naharitzen da asteartea, eta asteartean, gauza pixka bat gehiago daude, bai? Bueno, gogoetarekin hasiko gara, bale? Berriro lasai inguruan eta ja, LH-en lehenengo eta bigarren maila, badokaia ekintza bat, bingoa izango dela. Bale? Mongoa egingo dute. Hor sariekin eta denetarik. Bale? Saria pixka denontzat okiko dituzte. Gero, laugarren, bosgarren eta zeigarren maila, berriz ere, hortxe daukagu pilota txapelketa. Bale? Atzo partido batzuk egon zire, gaur beste batzuk. Bale? Pixka eta aurreka jarraituz txapelketa hori. Eta DBH, berdin. Atzo partidoekin hasi ziren, eta gaur ere beste partido batzuk dituzte, beste batzuen aurka, eta txapelketa ere aurrera kirol txapelketa. Eta oraingoz hor dugu ikusten dena da batxilergokoak eta HH-koak direla lana egiten duten bakarrak. Lana besterik ez dugu egiten luke. Batxilergokoak batzuk azterketetan dabiltza, eta guztiak taproa prestatzen. Eta horrezkuntzan, muruliluta gaude gure proiektu berrian, bosgarren proiektuan, eta animaliak ikertzen eta horrela, eta ez dan gauden bora hola festetako. Itxiko dira gauzak horrezkuntzara, egingo dugu zehozer. Egun gaur asteartea, oraindik ez. Gaur begiratzen detola, zeur pizarra baten daukagu jarrita, zein eguneko plangintza, eta hala ere koste egiten zait. Eguneko hori egin dugu, gaur tokatzen da, zirt edo zart, badakizue bitarkentan ederren berririk ez dugu, ez? Gaur ez da mezurik ere. Ez badite zirt edo zart eta gero ez badite deitu ingo diot. Ez badite idazten edo. Nik uste dutxa jarraitze dula, atzotikan. Zirt edo zart. Zandakoa, zirt edo zart, bi aukera, gaurkoan, hemen ikusi duzu, las 100 decisiones más difíciles de tu vida, beraz gaur, ez. Denboraz ez zoaz, oso ondo, eta pare bat edo hiru egin ditugu idatzi zuek ere mesedez txatean, zer aukeratzen duzuen gaurkoan, erabaki zailak, aurrera. Ea ba, Superquiz!
Zidatziak ez ditugu behar, hortxe. ¿Qué prefieres? Ja ikusten dugu, asuektoa zendala pixa. Hau zer da? Zer da, oi? Vale, zer nahiago duzue? Sudurra hautsi edo hortz bat galdu luken? Jo, Sudurra edo hortza? Pues ez dakit, ez bata eta ez bestea, ezin da paso. Hemen danak bihatzen. ez hori ederrek askeratzen zuen zen bere jolasa zen hau. Nik uste dut, Edo, pues perder un diente, venga, hortza galtzea jarriko jate beste bat, garestia da, baina igual min gutxingo, ez dakit. Ez dakit. Nik depende, ze adinakin gertatzen zaidan. orain, gaur egun. Gaur egun, ez diot, porque txikitan. Baina jo, claro, gainera LH bazen edo horrela ibiliko dira. berez xabutxua ere, etxera Ez du izona, zuztea, guain. Orduan, tira. Zaila, bai, hortzakin ere geratzen naiz, bai. Eneko? Bai, nik argi da, zen hortza lukenek esan duen beste bat, ez dakit beste bat jartzen duzu eta Ondopoa. agian erorri egiten zaizun min gehiegirik eman gabe. Sudurra usteak ziur min egiten duela. Bai, nik sudurra aukeratuko dut. Bai, ezakit nahi hortzek beti ematen didate hola... Alare ezkerrek horrek ez du hautsi, jarri diate hor tirita bat eta punto. Hor mi atea du, anana bezala. Anana bezala. Bueno, ba hortxe, hemen gehiengoa, hortzaren alde, zuek ze aukera egiten duzue, hurrengoa. Roska egin min gainea, edo atz txekia kolpatu maian isinakin edo aulkiarekin. Segurazki biak egin dituzue inoiz. Eneko, zuk zein aukeratzen duzu? Nik ez batez beste baino. Baina ez dakit, emintxiago uste dut miarena egiten didala. Miarena. Txomin, zuk zein? Ni berdin, ni miakin geratzen. Miarena eta luke. Nik berdin baino gutxi, Bai. Miarena. Nik oina aukeratuko dut. Ziu zeizea, kontra. Kontraretan. Kontra, Ander. Beretan. Reakzionario baztea. Ba, ez, zeren hor... Síndrome de la contradicción. Ez dakigut. Lehen hautsi dezu sudurra, baina hauskan dezu gehat Peantza. Nik nahi detena da bajar, Mr. Potato bihurtu dutzea. nik nahi detena da bajartu eta nire txera. Venga, urrengoa eta azkena, hirugarren bat egingo dugu. hiru bakarrik. Ai, denboraz gaizki gamintza eta... Zer nahiago duzue? Arrautza, hola, utxi jan, sukatatu gabe, edo esnea, pasata baude, hola, usai txarra da. Hementzea aukera. Bueno, huevo crudo ez du esaten, gaizki da honik arrautza. Zai, Nah, nik aukera errisa da. Erresa. arrautza, txomin, A ber, kontua, arrautzak badu zerbait, esan Ez bakteria. Ez du zer kartzen. jartzen duna. Bueno, orduan... Beste ere jartzen txarra da honi. Ez, kataga balima da. Eta esneak adukatua egondare, Biraiena baina zapore txarra biko dula izugarrez. Hola, gimnazti. Ja, hola gimnazteko berrin dio. Arrautza ere nahaztu daiteke, bai. Eta zuek zer aukeratzen duzu? Nik aukeratzen dut, eske ez bataz bestea. Karo, hasi zuzen ere errostea. Ez jaten alakorik eta ez esnerik eta ez arrotzarik, beraz, nik Kariño, azaldu zergatik, ez dezu... ez dut opresión de conciencia. Bukatzen ari da, eta eder indikan ez da azaldu deitu ingo. Eskerrak asko niri ez galdetzea. Bitartea zuzen zen. Zegata etorri baina. Aluke baino programa de todo. Ziodak iztea din batetik aurrera esnea gero eta zaila digeritzen, osea, que arrautza. Lukenek arrautza, vale, Lukenek arrautza, Eder, non zaude? Nola, no, pues es que ato, a ver. Beste itzaki bat. Arazoan ditun. Bai. Pues atzo gauean pentsatu nun, berdina ez gertatzeko, sartuko nula urberoa, atzo berotu lapiketan. Bai. Sartu zera termoetan, dituala termo bat jartzen emateko, eta hola ja goizerako beroa izango nula. Baina eske goizerako ja oztu inda, eta zemen nago berriro berotzen. Zordua. Pues ya gelara juteko ordua. Bai. Pues, barkatu.
gimnasio, como nahi zutzata goitea. Bai, incluso eskolako igual Bai, kiroldegian, eskolan edo- ere baduzu aukera, ala, venga, ederra jo, Jo, Bai, venga. Jode, Aitzki asko, ez? Aitzakia, dan beti aitzakia. berdina, gaina. Eneko, zure txistea, Enekoren txistea. Hemen da, iritsi da, Enekoren txistia. Ez dakigu zer dela ta hobe belarriak irtea. Bueno, gaurkoan beste txizetxo bat, hau motz-motza da. Bale, eta ea gaurkoan Txominek ondo egiten digun itzulpena, ingelesera. Bale, Txomin, eder faltatzen da, bazuki marko ezu. Bai? Bueno, eta porrela dio txisteak. ¿Qué dice una checoslovaca? Checoslomu... Txomin, itzi gabe utzi dugu. In English, please, for everybody understand. Says the Czechoslovakian girl. Because Ja, herria da ingeles. Czechoslovakau. Txekoslovakau. Czechoslovakau. Aeria da ingeles ez duela errazia berbera. Eneko, ea bihar euskaraz ekartzen duzu txistea bat? Ez, bi algaz txisteik ekarriko. Bero gauza etxa bat ekarriko. Oso ondo, pues, pisaio, venga, ala, otriza, Ahí está, disfruta. De tres hermanos, el más grande se fue por la vereda a descubrir y a fundar. Y para nunca equivocarse o errar, iba despierto y bien atento a cuánto iba a pisar. De tanto en esta posición caminar, ya nunca el cuello se le enderezó y anduvo esclavo ya de la precaución y se hizo viejo queriendo ir lejos con su corta visión. Ojo que no mira más allá, no ayuda el pie. Óyeme esto y dime lo que piensas tú. De tres hermanos, el del medio se fue por la vereda a descubrir y a fundar. Y para nunca equivocarse o errar, iba despierto y bien atento al horizonte igual. Pero este chico listo no podía ver la piedra, el hoyo que vencía a su pie. Y rebocado siempre se la pasó y se hizo viejo queriendo ir lejos a donde no llegó. Ojo que no mira más acá, tampoco fue. Óyeme esto y dime lo que piensas tú.
abundar. Y para nunca equivocarse o errar, una pupila llevaba arriba y la otra en el andar. Y caminó vereda dentro el que más, ojo en camino y ojo en lo por venir. Y cuando vino el tiempo de resumir,